Eta kulturaren eskutik etxera itzuliko gara, Loraldia Kultur Elkarteak gaur omenaldia eskaini nahi dio Txominegi aktoreari Antton Abadiaren pertsonaiaren interpretazioa egiten duen azken egun honetan Maite Eskarmende. Txominek gaur erretiroa hartzen baitu. Zuekin, Jon Andreok, Antton Abadia. Ezinean sinisten duzue? Ez naiz fenomeno sobrenaturalei buruzari. Hilen berpistea edo olako txantxukeria, ez? Bidai hau, hori dela egunta 50 urte, hasi zen Antton Abadiaren lekukoa hartzen dugula, ezinezkoa egia bihurtzen dugula. Ene aitak ezinezko ideia bat ukan zuen. Herri arraro hartako zuberoatik neska bat ekarri zuen, inude bat. Nik herri arraro hartako hizkuntza hura bere bularetik edarrizan. Zeinen ederrak bularo paroiek. Ezinea, titia, titiburua, transmisioa, bulara, epeltasuna, euskara. Dena razonuen batera. Psikoanalista batek gozatuko zuen euskara betikoen egina aztertuz. Goizian argi hastian ere leioekian txori bat pausatzen da eta goratik hasten Lehen loraldian, Antton Abadiak zabaldu zuen festivalak, baina garai horretan Aitor Mazoren gorputzea. Mila esker ere zuri, Aitor. Izar bat piztu zen zeruan. Ezinean sinesten duzue? Ezinezko historia bat kontatuko dizue. Torrua gaindituta, Txominegik hartu zuen lekukoa. Eta gaur arte, Antton Abadiaren ezinezko bizitza eratu du Euskal Herriko bazter askotan. Irinaz lan egin nuen euskararen alde. Ikertu, aztertu. Eta erabiltzera bultzatu. Nere garaiko euskaldunen eszeptizismo eta pesimismoaren aurka egin nuen. Argiaren errefrakzioa ulertu nahi nuen. Ez nuen lortu. Antzerkiaren familia erraldoi horrek badauka zerbait berezia eta Txomine ezagututa hori baieztatu egin zait. Ironikotik, beraz idealistatik, beraz ameslatik eta hori guzti hori Txominengan topatu genuen. Iturri zaretik sormende. Horrek naiz lurra honetan beste zutela burutazio oso ederrak ez. Eta batzan, norena da lurra, jaso duenarena, edo lantzen duenarena, etekin ateratzen duenarena. Eta nik esan edizuna da, Txomin, oholtza zurearen. Txomin, gure Abadia, Euskaldunen ezinezko bidaiaren ibiltaria. Zazpiak bat.
Donostiako Antzokizarrean Loraldia Kultura Elkarteak omenaldia egin zion atzo Txomin Egia aktoreari, Antton Abadiaren pertsonaiari bizitza emategatik Dublinetik Hendaiara antzeslanean. Txomin Egi zeharo unkituta atzo Antton Abadiaren pertsonaiari ez ezik antzerkiari ere agur esan baitzion. Atzoko izan zen bere azken aldia taula gainean aktore profesional gisa. Ido nintzen, behatzun eta hirurogeita hamaseian. Ez emetziaren mendian, Lekuko hartu ginoen gara jortan gazte batzuek, eta hain zuzen eman ginoen Pierres Larzabalen Angles inelarik obra. Eta begira, 25 urteren buruan, Dublinen sortutako pertsonai bat hemen antzezten. Segitu, lekuko hartu, badira hartu dutena, egon adi, egon kurioz, eta egon gelditu tematzu. Segi horretan.